Kutxa Fundazioak Aiesaiteren erosketa eta errotze operazioan parte hartu beharko lukeela uste dugu. Gipuzkoan sortu eta garatutako enpresa teknologiko bati buruz ari gara. Mozkorraldi neoliberalaren aroa gainditu ondoren, badirudi herri honetako elite finantziero eta politikoek ulertu dutela iraganean Ibermatikaren errotzeari ez eusteak akats bat izan zela. Burujabetza teknologikoko operazio baten inguruan ari gara. Ez hainbeste operazio finantziero baten inguruan. Horregatik, uste dugu Kutxa Fundazioak parte hartu beharko lukeela operazio honetan. Enpresa honek hurrengo urteetan egin behar dituen inbertsio eta jauzi teknologikoaren parte izateko.